Kaixo, badakigu egun hauetan emozioen dantzan ari zaretela. Batzuetan triste, beste batzuetan alai, batzuetan urduri, beste batzuetan beldurturik. Guk, etxeko une gozo horiek bizitzeko, ipuin batzuk kontatuko dizkizuegu, eta horretarako Iraia gonbidatu dugu. Berarekin uzten dizuet ipuin gozoa kontatzen. Agur! Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Zuek ere etxetik atera ezinik, ez dut ezer ulertzen, nahastuta nago. Zer gertatzen zaizu, monstro? Ez duzu ezer ulertzen? Lasai, nik azalduko dizut. Gure planetara birus bat iritsi da, eta birus honi asko gustatzen zaio bidaiatzea. Badakizu nola deitzen den? Koronabirusa. Koronabirusa naiz eta denak gaixorik jartzea nahi dut. Horregatik, denak etxean geratu behar gara. Baina ezingo ditut nire lagunak ikusi. Triste zaudela ikusten dut, eta ulertzen dut, monstro. Baina birusa laizter joango da. Gainera, familiarekin oso ongi pasako duzu. Egia da, izugarrizko poza eman didazu. Beraiek ere, etxean geratu behar dira. Baina, nire lagunak nirekin azarratzen badira, beraiekin ez jolasteagatik? Beldur zarela ikusten dut, eta ulertzen dut, monstro. Baina beraiek ere, ezin dira etxetik atera. Lasaiago nago. Laizter, koronabirusa joan egingo da. Gutxien espero duzunean, zure lagunekin jolastuko zara berriro. Eta nahi baduzu, maitasun asko emango diezu. Eta horrela, denok batera hortzadarraren distira ikusiko dugu. Nahi baduzu, sentitzen duzun guztiaz hitz egin dezakegu, monstro. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila aiaraldeko plazetan.